koronavirusak gure bizi modua erabat hankaz gora jarri du. Gure egunerokotasuna baldintzatu du, eta agerian geratu dira gure jendartean aspalditik genituen arazoak. Koronavirusak gogoratu digu langile klasea dela mundu hau funtzionamenduan mantentzen duena, eta bereziki ezinbestekoak direla zaintza eta funtsezko jardueretan lan egiten duten beharginak. Lan horietan, ordea, prekarietatea da nagusi. Feminizatuak diren lan horietan, miseriaren truke dena eman behar den jarduera horietan, koronavirusak agerian utzi du sistema honen justizia eza. Maiatzaren lehenean ez dugu eroirik nahi. Langileen eskubideak errespetatuko duen jendartea baizik. Ez dugu martirik behar, lana bukatzerakoan etxera bueltatzen diren gizon eta emakumeak ikusi nahi ditugu. Bizitzak defendatu eta erdigunean jarriko dituen jendarte baten alde lanean jarraituko dugu. Eraldaketa sozial horren alde lan egiten dutenei ahotsa eman. Gora herri langilea eta gora maiatzaren lehena.